Zenbatetan gertatu zaizu denda batera edo erakunde batera joan eta euskaraz hitz egiten hasterakoan besteak ez dakiela esan eta deseroso sentitzea, edo alderantziz, norbaitekin gaztelaniaz hitz egiten hasi eta euskaraz dakiela ondoren konturatzea. Zergatik gertatzen zaizkigu horrelako egoerak, eta nola konpondu horrelako egoerak. Kontu hauek dira TELP izeneko ikastaroan lantzen direnak. TELPa, hizkuntza gutxituetako hiztunok, geure hizkuntza eremua zabaltzen ikasteko formakuntza ikastaro bada. Eta Euskal Herrian emunek ematen ditu ikastaro hauek. Arizmendin, ikastolagaren aldetik, BH-ko irakasle batzuk tailer hau egin dute. Bueno, ni telpera apunta nintzen, gure nauelako zelabait, nire eskubideek zienak martxan jartzeko eta praktikan jartzeko baliabide batzuk genitzuelako eta ikusten dauelako, beste batzuk indiko, beste batzuk animatuz, ematen zitzuela tresna batzuk, pentsat duintasunaz sentitzeko gustora neure hizkuntzarekin eta nire eskubideak martxan jartzeko. Eta egisa da, egin ondoren balidau izan dut eta martxan jarri ditut hainbat kontu. Duan, zehatik apunta horitzen edo, kuriosia dianoko, batetik nakitzen zezan, gora saldu zuztien gainetik zezan apur bat, eta iruditzu jaten oso baliagarri xasala, askotan ez dakitz, apoio bat biozu edo biozu norbaitxek zerbait esatia euskerakin aurrera itxeko, batzutan emuten dau, lotzatu ero bilurra ero bestiai ez dakitz, errespetu faltetan gaitzen euskeraz itxarren. Eta kurtzu honek erakuste duzu, ez gudokula eskubide berdin gure hizkuntzara hiltzeko eta edozein ere mutan. Ez dut esan behar Rusiaran oianean euskeri erarikotenik, ez da Kadizen bez, baina ni Euskal Herrian nagoen enean, baintzet oso argi daukot lehenengo hitz euskara izan gara. Bigarrena, hirugarrena eta orduzean faseanak baintzet agota barte du. Hontan guztien oso garrantzitsua da baitxaren konturatzia, gaztelaniara aldatzeko portaera hori ez dala berez hiztunok daukogun ezaugarri bat, bai? Ez da nortasun ezaugarri bat, da ikasi dugun portaera bat. Ikasi dugun bezala, desikasi ginke, edo aldatu ginke, bai? Orduan hor daukaguna da aukera bat, portaera bat honez, aldatzeko aukera daukagu. Telpe ikastaro hau inda gero, bi froga egin ditut. Bata da gurasoekin eta jakinarren guraso horrek euskeraz hitz egiteko zailtasuna dituela baldin badakit ulertzeko gai dela, aldez horretik esan duten nik nahi dutela euskeraz hitz egitea eta hala inot bilera guzti euskeraz zein eta bera gure izan dauenien euskeraz hitz egin duz, gure izan dauenien gazteleraz, baina ez dut uste gaizki sentidudanik ez bera, nik euskeraz egin dutatelako eta ni desde luego asko gustora sentirunaz, hitz egin beharreko gaia gainera menperatzen ditu dalako asko gehiago euskeraz, eta beste alde batetik nahi izan dutelako euskeraz hitz egin, ez da? Nik oso proba simplea egin nuen eta nahiko erreza. Hasi nintzen, begiratzen, ibiltzen nintzen taberna eta komertzio eta denda eta horietan nola hitz egiten nuen, arrasaten, eta konturatu nintzen, konprobatu nuen, bi tabernetan izan ezik, eta denda batean izan ezik, danetan erderaz hitz egiten nuela. Eta, zergatia argia zen, xola galkeria. Dendetan eta tabernetan eskatu daitekeena, euskaraz eskatu dezake edonork eta arrasaten denek ulertzen dute. Eta hori egin nuen, ez zegoen motibo berezirik. Batzuk gero konturatu nintzen euskeraz egiten zutela, baina ez dakigu zergatik erderaz hitz egiten genuen. Beste batzuk jarraitzen dute erderaz hitz egiten, baina nik ez dut inolako problemarik izan beraiekin euskeraz egiten. Nik telefonoz eta bastante aritzenaz, ez da, lehenengo esaldiaren ondoren beti galdetzen dut, euskeraz badakizu, eta, gauza kurioso batzuk paseu jat, batzuk esaten dutzue, ulertu bai, baina ez naz oso nire semeek eta bai, baina, eta orduen telpek bultzatu ninduen olako egoeretan adibidez,
galdetzera bestiari, ia prese egongo zen elkarrizketa nik euskeraz hitzeko eta berak erderaz. Bigarren esperientzia izen zen oso gauza zehatza. Justo irten tailerretik eta elkartu nintzen, normalien nirekin erderaz hitzen dauen pertsona batekin. Naiz denik jakin, berak euskeraz badekixela. Eta egize esan behar bot, ez nekixen noraino zekixen euskeraz, baina konturatu nintzen, uste baino askoz begeixo zekixen. Ezkero, ez zelan, momentu hartan zen oso motivazio handiko momentua, indarra handixekin urten dauen kalera, eta egin nauen, hola, baina arrazkero elkartu izena zenien, askoz be errezau jodu euskerara, erderara baino. Badakigulako apur bat bakoitzaren muga nun dauen. Eta politxa izan da, ze pertsona horrekin, bentsat dauket gaitasuna hori, bi hizkuntzak erabiltzeko. Ginean, askotan deseroso sentitzen dela egoera batzutan, bai? Usintxugun arrazoiak tartian daela, eta ikasi biuna da, telpak, pizkate, gure telpikazta honek pizkate bilia jartzen ditu, hori deserosotasun hori apur bat murrizteko eta tranquiliago jokatzeko, hizkuntzako.